Kai, zu Gasteizkoa zara, ezta? Bai. Noiz pentsatu duzu musikaria izan nahi dut bizitzan? Niri txikitatik ja musika pilo bat gustatzen zitzaidan. Joaten nintzen abesbatza batera, eskolan, akoro. Gero joaten nintzen bebai gitarra klasetara. Ah, benetan? Bai. Ez nakien. Txikitatik musika nire asko gustatzen zitzaidan, eta gero neukan YouTubeko kanal bat, eta bertara abestien bertsioak egotzen dituen. Eske, eta jartzen du lorito. Badakizu gazteleraz lorito, da parrot, asko hitz egiten nuelako. Eta horrela deitzen zidaten lagunek. Eta hasi nintzen kanal horrekin, coverrak egiten. Hemen gaude, ta postutzen naiz, ta ziur zure aita ere bai. Ta zer ondo, zelan dijua, zure bufanda txuria. Gero ja, esan nuen, nire proiektua sortu behar dut, eta hasi nintzen musika sortzen, eta 2008an izan zen duela 5 urte. Urte horretan, 2019an. Oraindik ez zegoen musika genero barietaterik Euskal Herrian, eta niri gustatzen zitzaidan pilo bat reggaetoia. Eta euskaraz ez zegoen, oso musika gutxi zegoen. Orduan hortik ikastea erabaki nuen, eta hasi nintzen reggaetoia euskaraz egiten, eta nire erreferenteak pop musikatik datozela. Egia da, hasi nintzela gehiago reggaetoia sortzen, niri pilo bat gustatzen zait. Gasolina, Daddy Yankee, Bad Bunny, asko gustatzen zait, eta uste dut urte horretan gainera izan zela booma, tendentzia, reggaetoia zen total, eta hori nik nabere izan nuen falta zela. Uste dut, pasatu dira urte batzuk, eta jarraitzen dut, eta nire album berrian badaude uste dut 3 abesti reggaetoia direla, baina esango nuke igual dela pop estilo handiagoa, elektronika ere badago, dago batxata bat, pizkat denetarik, ez bakarrik reggaetoia. Estilo desberdinek daukazu zure musikan. Bai, adibidez kontzertuetan baditugu dantzariak. Zure kontzertuak energia asko dago. Eta dantzariakekin imaginatzen dut lan asko da, ezta? Asko ikasi dute. Nik ere, hasi nintzenean proiektu honekin, ere nahi nuen egin apostu dantzagatik, ze uste dute bere Euskal Herrian, tendentzia bazela, popa edo ska, rocka, eta taldeak orokorrean banda eramaten zuten, eta, ostras, ez nuen ezagutzen ia talderik dantzariekin, eta esan nuen, hemen, diba bat egon behar da, pop diba bat, eta guk egin behar dugu. Ni ez nahi dantzaria, eta asko ikasi dut. Eta uste dut, ondo dantzatzeko edo, behintzat ondo geratzeko, izan behar duzula aktitud, sinestea pizkatxo bat eta aurrera, eta jazta. TikToken eta Instagramen videoklipa daukazu koreografiarekin, produkzio handiarekin, eta pentsatzen dut, Kai, lan asko egiten du, dena profesionala da. Eskerrik asko baloratzen dute. No, benetan, dena bikaina da, baina Hollywood bezala. Zure lana eta zure artea ez da erraza. Bai, begira, ikusentzun aldetik, bideoetan, gaude 3 pertsona bakarrik. Ikusten duzu eta da, super ekoizpen bat, eta en plan Hollywood, desan duzun bezala, baina bagara 3 pertsona, eta egia zan oso ekipo ona gara, bakoitzak badakigu egiten gauza pilo bat, eta holako gauzak hasi gara egiten, eta oso pozik. Gustatuko litzaiak poliki ekipoa handiagoa egitea, baina idean gaude. Dago alde batetik Julen de la Serna, berak normalean egiten du argazki zuzendaritza, grabazioa, edizioa, eta gero dago Tamara Arabezia, dela bebai hemengoa, Gasteizkoa. Eta berak egiten du arte zuzendaritza, egiten du makillajeak, nire makillajeak, increíble.
gero grafismoak eta bai. Eta bueno, ni pixkat txika pa todo. Beti esaten dut, ekoizpena, jo, produkzion. Oso, ondo. Bai. Adibidez, zure bideoklipa goazen ikusi nahi dut. Korrika ondartza ertzetik, oinotzik naize atzetik, euski printzak sartu horretik, etorri zaitez nerekin. Hau da gure bizi bakarra. Italianez hitz egiten duzu? Ez da Valentziera. Valentziakoa. Valentziara. Explikatu mesedez. Bai, abesti honetan kolaboratu genuen Valentziako talde batekin, deitzen dela Malux. Neska hauek, abesten dutenean, Valentzieraz egiten dute. Orduan da abesti bat daukala euskera eta Valentziera. Eta gero, albumean, deitzen dela Gau pasa, abesti guztiak dira kolaborazioak. Guztiak. Eta badago Valentziera, katalana, eta badago bai gaztelera. Kolombiako neska batekin ere kolaboratu ginen. Nola aurkitu beste musikariak interneten? Asko zitzaidan kolaborazioak lotzea. Boa, Imaginatzen. begira. Nik nahi nuen proiektua horrela egin, en plan, nahi nuen bizi zer ziren kolaborazioak, ezken finean zuk egiten duzunean musika, bueno, artista zara eta badakizu errazagoa da, ze badakizu zuk zer egin eta nola egin nahi duzun, baina beste norbaitekin enpartzen zarenean, pues beste nolako magia bat sortzen da, baina bidean kostatu zitzaidan hau guztia lotzea. Hauek justo bereziki Malux duela denboratxo nahikotxo ezagutzen dituen, baina zareetatik ezagutzen dituen. Eta zaila izan da kolaborazioak lotzea. Zergatik. Bidean beste artista batzuei ere bota diet proposamena eta eraman ditut ezetz asko. Eta ezetza jasotzea bebai, zaila da. Baina, bueno, hau izan da ikasteko, bebai. Dupla eta X-Sakararekin kolaborazioan duzu. X-Sakararekin eta duplarekin nire lehenengo albuma egin nuen. Haiekin egin nuen 2008an sortu nuen albuma. Hori, zer ikasi dut nik kolaborazioetaz? Oso jende jatorra ezagutu dezakezula, eta bebai nire ustez asko inspiratzen zaitu. Adibidez, duplarekin eta X-Sakararekin, hori ustut lagundu zidatela bebai konfiantza hartzera. Ze justu hasi nintzen, eta nik aurretik ez nuen musikarik egin. Eta, olako artista batzuk ondoan izatea, sorte bat izan zen. Gogor lan egiten duzula ezaguna da. Zein da jendeak sare sozialetan ikusten ez duen musika industriaren alderirik zaiena? Nire kasuan, esango nuke, ni adibidez bakarlaria naiz. Zer da bakarlaria? Bakarlaria da solista, ez naiz talde bat. Orduan, proiektuaren atzetik nik bakarrik nago, egia da ekipoa daukadala nirekin, baina nik koordinatzen dut guztia. Orduan, batzutan pizkat gogorra egiten zait, pizkat basua nagoenean animoetaz eta pizkat gogorragoa egiten zait. Igual talde batean bazaude, dena banatzen da gehiago, eta igual errazagoa da. Orduan, momentu txarretan uste dut dela zailagoa gestionatzeko. Igual hori da ikusten ez dena. Bakarlaria, uste dut daukala como pizkat zailtasun hori. Ulertu duzu 100%. Ni bakarlaria naiz ere bai, eta oso zaila da batzuetan. Bai. Pero bueno, horrelakoa da artea, ez da? Horrelakoa da bizitza. Jendeak kainakai artista bezala ezagutzen du, baina kainakai pertsona bezala zerbait aritzekoa izango zeniguke. Begira, hasi nintzenean, ni deitzen naiz Iratxe, kainakairen atzetik. Orduan, hasi nintzenean, nik sortu nuen kainakai izena, izateko pixkat separatzeko artista eta bizitza pertsonala. Eta hasiera batean, nik nahi nuen eman kainakairi pertsonalitate bat eta
como pertsona super ezberdina, Hannah Montana bezala. Eta pasa dira urteak, eta nire ustez ni naiz hain transparentea, gero eta kainakai iratzen gehiago dela. Pertsona berdina gara, eta uste dut jendeak kainakai ezagutzen badu, niri ezagutuko nahuela. Eta uste dut, igual jendeak ez dakiela, nita zebioz naizela oso pertsona sentsiblea, oso maitakorra. Pertsona asko esaten didate, argazkietan nik dirudiela nik naizela txula bat, arroputza. Zer dau? Txula, arrogante. Como chula, como show off. Txula. Yeah, show off. Bai, jendeak pentsatzen du hori. Argazkiak ikusten dutelako, ni agertzen naizela como diva bat munduan. Chula, show off, bai. Eta gero ezagutzen naute, eta esaten dute, ala, da super jatorra, eta super urbila, eta zara beste pertsona bat. Jo, ja, bueno, a ver, ni banaiz diva bat, txula, baina ez arroputza. Hori da prepotente, hori da hitza. Bai, prepotente bezala ez. Bai, jendeak pentsatzen du hori, eta ni eske zero prepotente. Gazteizkoa zara eta arro erakusten duzu, nola eragiten du Gasteizek zure musikan? Existe influencia, Gasteizkoa influencia? Bai, nik esango nuke baietz. Bai, eta azteko nire euskaragatik. Hasi nintzenean kontekstua, bale? Emango dut kontekstua. Nik txikitatik eskolan euskaraz ikasi nuen, baina ikasi nuen B ereduan. Zu baldakizu zer den hori? Ez, zer da? Ez, bale, eskolan badaude eredu ezberdinak, orain ja ez, baina lehen bazeuden ereduak, eta B ereduan ematen zenuen gehiena gazteleraz. Eta 2 edo 3 irakasgai euskaraz. Adibidez, matematikak ematen dituen gazteleraz, bai, baina adibidez natura ematen nuen euskaraz. Orain ja, eskolak publikoetan behintzat T eredua dago eta D ereduan dena ematen da euskaraz. Vale. Aldatu zen. Nik nire kasuan B eredua ikasi nuen eta nire euskara maila txikia zen. Ulertzen nuen euskara, baina hitz egiterakoan kostatzen zitzaidan asko. Eta hasi nintzenean proiektuarekin, nire euskara maila ez zen oso altua. Nik uste dut hasieran nahiko kritikatu zitzaidala niri euskara maila txarra neukalako. Eta batzuk esan zuten nik ez nuela Euskal Herria representatzen. Orduan, uste dut hau ondo etorri zela Euskal Herrian, ze uste dut Gasteizen gertatzen dela. Badegoela jende asko euskera dakiela, bere maila basua ertaina dela, orain gero eta hobea da. Txikiak ja badakite guztiok euskaraz. Baina nire generaziokoak, orokorrean maila hitz egiterakoan edo kostatzen da. Eta askok badaukate beldurra hitz egiteko edo lotza, ze askotan esaten da, erdipurdiko maila badaukazu, ez dakizu euskaraz egiten. Baina ze baloratzen da gehiago. Ikasten ari direnak eta saiatzen direnak, edo txikitatik ja guztia dakitenak. Bai, hori da. Orduan, uste dut, eman zuela hitz egiteko eta bebai izan zela garrantzitsua. Eta Gasteizen, naiz eta gaztelera gehiago hitz egin, uste dut, egiten ari dela lan handia euskaraz ikasteko eta euskaraz hitz egiteko. Eta eskoletan, orain dena da euskaraz eta gurasoak ere saiatzen dira, eta nik uste dut nire proiektuarekin ere saiatu naizela euskarari bere lekua ematen, eta Gasteizkoa izan da gainera. Hori da. Niretzat, zu Euskal Herria representea handiena da. Irintzi bat zuretzat. Benetan. Irakatzi iezaletzu zerbait Gasteizko euskeran. Eske Gasteizko euskera batua da. Batua da, bale. Ez nekien. Bai, duela urte eta urte asko, zegoen Arabako euskara, baina galdu zen. Eta hemen hitz egiten dena da batua. Nire ustez gertatu zena Gasteizen, izan zen diktadura, etorri zen, eta zegoen oso gaizki ikusita euskaraz hitz egitea, eta jendea zigortzen zuten euskaraz hitz egiteagatik. Agian igual, zenez hiriburua edo hiri handia zenez, gehiago zigortzen zen, edo oso gaizki ikusita zegoen euskaraz hitz egitea. Eta horregatik galdu zen. Eta orduan, uste dut kostatu dela berriz hartzea, baina lan asko egiten ari da, eta orain gero eta gehiago hitz egiten da. Mi eskere esplikatzeagatik oso interesgarria da. Orain interneten, Instagramen, gauza
gauzak asko egiten ari zara Gasteizentzat, publizikoak egiten ari zara beste influencerekin. Explikatu mesedez pixka bat zure proiektuak buruz. Bai, hori, begira, hori izan zen Gasteizko turismo bulegotik deitu ziguten. Ezakite, etorri zara Gasteizera? Gasteiz bizitatu duzu? Pasatu dut, baina karreteran. Vale, Gasteiz inguruan badauka eraztun berdea deitzen zaion zona berde bat. Hori da, zona berde. Hori da, dago inguratuta. Parkeak. Hori da. Eraztun berdea deitzen da. Eta atera dituzte 8 ibilbide joateko zentrotik kanpora ibiltzen. Eta orduan deitu ziguten, hau azaltzeko, joateko, eta horregatik egin ditugu bideo horiek. Jendeak jakiteko, oso ibilbide politek daudela egiteko. Nire ustez oso polita da orain Gasteizera joan nahi dut. Oie, etorri behar zara. Eta zure konzertura joan nahi dut. Ai, gustatuko zaizu. Bueno, explikatu mesedez pixka bat zure bestea Gaupasa buruz. Gaupasa, begira. Gaupasa albuma, berez da, ondo pasatzeko disko bat, bale? Ez dauka azalpen gehiago. Nik nahi nuen berez, nik artista bezala, badauzkat balore batzuk, eta uste dut nire egunerokoan erakusten ditu dela, baina badirudi, askotan sortu behar dugula musika, eta atzetik egon behar dela, como zerbait oso potentea edo, eta ez, hauek dira bestiak dantzatzeko, ondo pasatzeko, eta nahi nuen kolaborazioekin izatea, estilos berdinak egotea, eta guztiak daukate bideoklipa. Gau osoan zehar ez naturik, movido ni bueltak ematen, ideiak nazten hasi zaizkit, ahotzek nekatu naute zut gehiago jazaten. Ilun honetan diztiratzen nago, harima beteta ez da urbilago. Gaupasa. Beste esaldi hau. 2 urte barru euskal musika. 2 urte barru euskal musika aberatsagoa izango da. Euskal eszena hazten ari da eta sortzen ari dira talde pilo bat eta beharrezkoa da. Eta horrela jarrai dezala. Dilo! Hori da. Vale, ping-pong, prest zaude? Bai, venga, prest nago. Txuleta ala rain parrian. Txuleta. Oh yes. Pintxoak ala hamburgerrak. Pintxoak baina patata tortilla. Hori da, badakizu, artista asko esan berdina. Bai! Patata tortilla. Bueno, ona da. Patata tortilla, niri pillo, da nire plater favoritoa. Benetan? Bai, patata tortilla. Tipularekin, Tipularekin, wallah. Eskot. Patata tortilla, tipularekin edo tipula gabe. Bueno, tipularekin pentsatzen dut azkenean, bai. Azkenean tipularekin pentsatzen dut, bai. Hemen Donostian jatetxea bat izen Antonio Bar izena dut. Bale. Ezagutzen duzu? Bai, uste dut baiet. Eta noski tipula asko daude. Noski. McDonald's ala Burger King. Burger King. Nire bai. Marmitakoa ala txipiroiak. Txipiak. Ok. Ola garroa ala bakaiaua. Bakaiaua. Barkatu nire. Akzento. Bakailaua, Bakailaua, ez dakit. Don't ask me. Zu gaur jandute, bainera. Ondartza ala mendia. Azken aldian mendia. Baina estandartzere gustatzen zaite. Noski. Eguzkitxo bizkatze bat gainera begira ninago super zurik. TikTok ala Instagram? TikTok. Exito asko daukazu TikToken. Bueno, hortzenoa, poliki.
Zaiatzen nahi. Baina eske TikToko bea da. Bai. Baserriko bizitza ala hiriko bizitza? Hiriko bizitza. Ni naiz hirikoa. Baina, nunca se sabe. Baserriko bizitza lasaia ere gusto bat da. Baina, bueno, ni naiz hirikoa. Olentzero ala Santa Claus? Olentzero, noski. Nor, Eta Mari Domingi ere. Nor dago zure playlistean oraintxe? Lady Gaga. Vale. Pasada bat da. Besti edo konzertu berririk laster duzu? Bai, urrengo astean, Bai. San Valentinen, 14an, Legorretan egongo naiz. Oso, ondo, zer egun da hau? Zer egun? Ostirala. Galdera azkenean, munduko jende guztiak oraintxe bertan zu ikusten egongo baritz, zer esango zenieke euskera? Zango nieke, zoriontzu izateko. Oie, gauzei ez imateko garrantzia handirik. Zoriontzu izatiko eta jazta. Paso egiteko gehiago. Eta zer esan nahi du? Paso egitea. Paso egitea da pasar un poco de todo. Don't stress out. About the Yeah. things that are not important. Bai, kasurik ez egitea. Bai, kasurik ez egin. Askotan, bueno, ni naiz oso pertsona perfekzionista. Eta askotan, preocupatzen naiz asko. Eta egiten dudan ariketa da, pentsatzea, zer da, gertatu daitekeen okerrena. ¿Qué es lo peor que puede pasar? Oso polita da. Bueno, Keina Kai, Mia freaking esker. Placer bat, No, placer nirea da. Berriro egiten dugu. Mia esker jarraitu mesedez, jarraitu Keina Kai. Eta entzun bera musika, ikusi bera bideoklipak eta joan bera konzertura. Mia freaking esker berriro, benetan.